Noiztik praktikatzen duzu hau? Bueno, txikitan jolasten nuen lagunekin eta aurren txapelketaren batean jolastu izan nuen, baina nintzen federatu inoiz. Eta gero ja nagusitan bai federatu nintzen eta hasi nintzen talde batean jolasten eta orain dela 6 urte edo federatu nintzen. Ordura arte tabernako jolakalaria izan naiz, ordura arte. Bai. Eta noiz arte ibiliko zara honetan? Bueno, osasunak ematen badu, akizu oso kirel exigentea dela fizikoki, ez da? Orduan bai, saiatuko naiz jolasten bizitza guztia. Uste dut oso interesantea dela, zaharrentzat ere interesantea dela, burmuina eta funtzionamenduan mantentzeko. Orduan saiatuko naiz jolasten asko oso gustoko dut eta alba dut, betiko. Zer da kirolaren gehien gustatzen zaizun gauza? Bueno, erronka bada beti. Partida bat ematen du oso lasaia dela eta ematen du ez dagoela mugimendurik, baina partidak oso krudelak izaten dira. Zure errege arriskuan dagoenean, benetan zu sentitzen zara pixka bat ere bai arriskuan. Oso partidak emozionanteak dira nolabait. Partida lentoak ere bai, baina arinak direnean 5 minututara edo 3 minututara jolastu partida oso bat, oso emozionanteak dira eta estresanteak pixka bat ere bai, eta politak dira. Zergaitik aukeratu zenuen hau? Bueno, beti gustatu zait, txikitan gustatzen zitzaidan eta ezin izan nuen jolastu, ze orduan ez zegoen internet, ezin existitzen, eta zure lagunak aspertzen ziren irabazten bazenien 3-4 aldiz, ez zuten jolastu nahi, eta orduan espina txiki hori, arantza txiki hori gelditu zitzaidan, eta gero nagusitan internet dela eta edo nor jolastu dezake, naiz eta bakarrik egon etxean edo ezin joan klub batera, beti jolasteko aukera daukazu eta orduan berreskuratu nuen zaletasun hori. Egiten duzun kirola denbora librea uzten dizu? Bai, denbora librean egiten dut, ateratzen dudan denbora libre gutxian, egiten dudana sakan jolastu. Eta zenbat txapelketetan parte hartu duzu? Ez askoz, karo, txapelketa bat, adibidez, partida lentoak baldin badira, txapelketa bat izan daiteke 6-8 egun, eta nik ez daukat denbora libre hori. Orduan egiten dut kluben liga edo liga individuala, urtean 2 txapelketa. Aurten jolastu dut, soikoa da, baina jolastu dut txapelketa bat 7 egun jarraian jolasten, egunero partida bat, baina normalean horretarako ez dut denbora edukitzen, zoritxarrez. Eta irabazi zenbat? Irabazi? Bueno, oso zaila irabaztea, ze jokalari oso onak daude, hortik. Normalean txapelketa batean, egon daitezke grandes maestros, egon daitezke oso jokalari onak, baina bai irabazi nuen orain dela urte pare bat, kategoriatik igotzeko txapelketa bat. Bigarren kategoriatik lehen kategoriara igotzeko txapelketa Bizkaia mailan irabazi nuen, lehen postuan gelditu nintzen. Eta orduan, orain momentu honetan naiz lehen mailako jokalaria. Bale, eskerrik asko.